Nor da eta nolakoa da Sabina Gogenola? Sabina Gogenola da, 80 urteren bueltako Andre Basa bat, izenburuak esaten duen bezala. Baserritarra, zaildua, temperamentu handikoa, nortasun handikoa, eta liburuan agertzen den bezala, zaintzari lotutako konflikto baten erdigunean dagoena, beste gatazka txiki askoren artean. Orduan, Sabinak hainbat talka bizi izango ditu, batetik berak zaintzaile moduan bere zaintzapean daukan koinatuarekin daukan harremanean, eta bestalde berak bere seme-alabekin daukan harremanean, eta kasu horretan bere rola zaintzaileari zaindua izatea denean. Orduan, bi noranzko hoietan lehertuko zaio gatazka, eta bere biografiak eragingo dio bere izaeran, bere hautuetan, bere erabakietan, eta hori agertzen da liburuan. Eta nolako izan da nobelaren idazketa prozesua? Proiektua pentsatu zenuenetik, liburua amaituta ikusi arte. Bai. Lehen esan dudan bezala, niretzako nobela hau idaztea apaltasun lesio ikargarri bat izan da. Nik uste nuen banekiela idazten, neuretzako betidan idatzi izan dudalako, zutabeak idazten dituelako, edo ipuinak, edo enkarguak edo, baina nobela bat idaztea guztiz bestelako ariketa izan da. Orduan, proiektu honen helmugan jarri nintzenean, finkatu nituen helburu batzuk, idazten hasi eta lasterrera konturatu nintzenak hain haundi geratzen zitzaizkidala, eta novela bat idazteak ez zeukala zerikusirik nik orain arte egindako idazketa lanekin, ez? Orduan, niretzako prozesua izan da hoxe esan dudan, ez? Alde batetik apaltasun lekzio bat, eta bestetik soiltze ariketa bat, ez? Hainbeste gauza abarkatu nahi izatetik, zer nahi du nik benetan kontatu, nola nahi dute hau kontatu, zentratu nahi honetan, eta indar guztiak horretara eraman ditut.